Elkarbanatuko dugu gure xedearen inpaktua 2017 urtean zehar? Matia Fundazioa irabazi asmori gabeko erakunde pribatua da, interes orokorrarentzat aitortua. Eta Jose Matia Kalboren legatuari esker, jada 130 urte baino gehiagoko esperientzia dugu zerbitzu soziosanitarioak ematen Gipuzkoan. Gure patronatua orotariko esparru profesionaleko 14 pertsona ezagunek osatua dago. Zeintzuk beraien gobernantzan, era independiente eta eskuzabaltasun osoz, parte hartzen duten. Segurazki, Matiari buruz hitz egiten entzun duzu edo ezagutzen duzu gurekin egon den adinekorik, baina baldakizu zein inpaktu duen gure aktibitateak Gipuzkoako gizartean? 2017an Gipuzkoar guztien ongizatean eragina duten 2 proiektu lideratu ditugu. Etxean bizi, fragilitate edo eta dependentzia egoeran eta beraien etxean bizitzen jarraitu nahi duten pertsonei ematen zaien apoio eta arreta modeloaren berformulazioari zuzendutakoa. Eta Euskadi Lagunkoia, zeinek hiritarren eta arlo publiko, pribatu eta sozialaren parte hartzea sustatzen duen, lagunkoitasun proiektu bat garatzeko, zahartzen diren pertsonen bizi ingurune erraztaile bat sustatzeko helburuarekin. 2 proiektu hauek gure inguruko pertsonen bizi kalitatea hobetzen dute, eta gure zentro eta zerbitzuak apoiatzen dituzte, zaintzen jarraipena bermatu ahal izateko. Matia Fundazioan 1300 pertsona baino gehiagoko lantalde bat gara. Balore hauekin erlazionatzen garenak eta arreta oinarri hauek ditugunak. Horrela, 2017an 24.000 pertsona baino gehiagoren ongizatea hobetu dugu, gure xedeari erantzuna emanaz. Pertsonei zahartze prozesuan laguntzea, haien ongizatea hobetzeko, eta ezagutza eta zerbitzu pertsonalizatuak sortzea, haien autonomia eta duintasuna sustatzeko. Zalantzari gabe, hau guztia etzen posible izango, Matiazaleen laguntzari gabe. 400 Matiazale baino gehiago 2017an eta martxan 10 ekimen jarri dira, pertsona askoren ongizatea hobetzeko asmoz. Baita ere, 3.165 pertsona voluntariok eta 133 elkarte kolaboratu dute 2017an, ia 30.000 ordu emanaz borondatez. Matia Institutuak estatuan dagoen gerontologia ikerketarako instituto pribatu bakarrak, prestakuntza eta laguntza ematen die Matia Fundazioko profesional guztiei, pertsona zentraturiko arreta modeloa ezartzen, eta ikerketa proiektu ezberdinen garapenaren bitartez ezagutza sortzen du. 2017an, gure zentroetan bizi edo zerbitzuak erabiltzen dituzten pertsona guztiak izan dira ezagutza aplikatu honen onuradun. Eta baita ere, balio izan digu gizartearen eskuetan jartzeko, zabalkuntza eta ezagutza transmisioaren ekintza ezberdinen bitartez. Hau da, 2017an gure inpaktuaren zati bat, gure helmuga lortzeko beste pauso bat, gizartea eraldatzeko eragile izatea, zahartzearen eta desgaitasunaren alorretan pertsonengan oinarritutako erantzun aditua emateko era iraunkorrean. Matia Fundazioa, zure etxea.